Herri eraikuntzan oinarrizko zutabea da hezkuntza eta Euskal Herria Bildurentzat alor estrategikoa dela inongo zalantzarik ez daukagu. Hori dela eta gure hezkuntza sistema transformatzen ari garen honetan, eraikitzen ari garen honetan, bere biziko garrantzia hartzen du inguruko hezkuntza sistemak aztertzea eta inguruko hezkuntza sistemetatik ikastea. Hori dela eta hainbat herrialdetako, hainbat estatutako hezkuntza sistema eta ereduak aztertu ditugu eta bihar hain zuzen Kataluniako hezkuntza sistema eta ereduak sakon aztertuko ditugu. Horretarako, dakizuen bezala, hezkuntza konferentzia bat antolatu dugu eta goi mailako 3 gonbidatu izango ditugu gurean. Batetik, Francesc Colomé izango dugu. Francesc izan zen bere garaian Kataluniako hezkuntza akordioa garatu zuen pertsona eta bera hezkuntza departamentuan sailburu orde zelarik Kataluniako hezkuntza legea adostu zen Kataluniako parlamentean. Bestetik, gaur egun Generalitateko kide den Núria Mora izango dugu gurekin eta berak gaur egun hezkuntza lege hori nola garatzen ari diren eta zer nolako araudi eta normatiba garatu behar izan dituzten azaldu ahalko digu. Horretaz gain, guzti honek udal mailan zer nolako implikazioa duen jakiteko, Lleidako udaleko alkatetzako goi mailako aholkularia izango dugu gurekin, Juanjo Falko, eta horretaz gain, Juanjo ere izan zen bere garaian segregazioaren kontrako herri ituna lehen lerrotik garatu zuen pertsonetako bat beraz. Goi mailako 3 lagun hauekin oso konferentzia interesgarria antolatu dugula iruditzen zaigu. Guzti hau, eduki guzti hauek, herritarrekin, bilkideekin eta hezkuntza komunitatearekin partekatuko ditugu bihar eta aprobetxatu nahi dugu aukera hori ere, egun egiten dugun hezkuntzaren inguruko irakurketa plazarazteko. Eta horretaz gain gainera, biharko konferentzia probestuko dugu, epe labur, epe ertain eta epe luzean Euskal Herria Bildutik hezkuntzaren gainean ditugun erronka nagusiak plazarazteko. Beraz, askotan esan dugun bezala, erronka kolosal baten aurrean gaude, aukera hau ez dugu galtzen utziko, eta biharko konferentzia ibilbide guzti honetan urrats garrantzitsua izango dela ziur gaude.